lehenengo urte horrenean, eta berarekin batera ere, senar izan duten Jamila Zabalo taldekin batera, Jose Zubi, Jose Luis Barberea, Jesus Zabaleta, Andres Zestau Zubiru familiko ikakoak, denek bat eginik igon daitezela eskatuzkako gogoan izatean, eta asgaitezen jaunari gure pekatu bakazio eskatuz. Inguruko etxai guztiekiko bakea eman zionean, hau esan zion erregeak, Natan profetari. Begira, ni Zedrozko etxean bizi naiz, Jainkoaren kutxa berriz, oial etxolan dago. Natanek erantzun zion erregeari, zoaz eta bete zure asmoa, jauna zurekin baita. Baina gau hartan bertan, jaunaren hitza etorri zitzaion Natani. Zoaz eta esaiozu nire morroi Dabidi, hau dio jaunak. Zuk eraiki behar aldidazu etxean nire bizileku izan dadin. Nik atera zintudan larreetatik, artaldeen atzetik, nire Israelen buruzagi izan zintezen. Zeurekin izan nauzu ibilizaren alde guztietan. Nik suntsitu dizkitzu aurrean jarri zaizkizun etxai guztiak. Eta nik emango dizut lurreko handikiena bezalako izen handia. Leku bat emango dio neure herri Israeli. Han landatuko dut. Bertan biziko da eta ez du aurrerantzean estuagirik izango. Gaizkileek ez dute zapalduko aintzina bezala. Neure herriaren gain buruzagiak ipini ninduenean bezala. Bakea emango dizut etxai guztiekiko. Jaunak jakinarazten dizu, zure jatorritik sortuko diren erregeak emango dizkizula. Zeure egunak bete eta zeure gurasoekin atseden hartuko duzunean, ondorengoa emango dizut, zure erraietatik ateratakoa. Eta sendotuko dut haren erregetza. Aita izango nauak ni eta seme izango dut nik ura. Zure etxeak eta zure erregetzak betiko iraungo dute, nire aurrean. Eta zure errege aurriak sendo iraungo dut beti. Jaunak esana.
Prediku honen bidez, betidanik ezkutuan zeukan misterioa agertu du Jainkoak. Misterio hori orain azaldu da profeten idazkiek esan bezala, eta betiereko Jainkoaren erabakiaren arabera. Herri guztiek adierazi zaie Jainkoari berezko erantzuna eman dezaketen. Jainko hori jakintsu bakarrari, Aintza Jesukristoren bitartez, gizaldi eta gizaldietan. Jaunak esan. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Gabriel engerua bidali zuen Jainkoak Nazaret zeritzan Galileako herri batera, Virginia batengana. Virginiak Maria zuen izena, eta Jose zeritzan Daviden jatorriko gizon batekin ezkontzeko hitzemana zegoen. Aingeruak Mariaren etxean sartu eta esan zion, poztu zaitez, graziaz bete hori, jauna zurekin. Ikaratu zen Maria hitzaiek entzutean eta pentsatzen jarri zen zer izan ote zitekeen halako agurura. Aingeruak esan zion, ez beldur izan Maria, Jainkoak gogoko zaitu. Begira, sabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ipiniko diozu izena. Haundia izango da, goi-goikoaren seme deituko diote, eta Jainko jaunak bere aita Daviden errege aulkia emango dio. Jakoben herriaren errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenek izango. Mariak esan zion aingeruari, nola gerta daiteke hori, ez baina izinoko gizonekin bizi. Aingeruak erantzun zion, Espiritu Santua jaitsiko da zugana, eta goi-goikoaren indarrak bere itzalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko dena, santua izango da, eta Jainkoaren seme deituko diote. Ara, Elisabet zure aidea ere, haurdun dago bere zaharrean, eta 6 hilabeteko dago agorra omen zena. Jainkoarentzat ez baita ezer ezinik. Mariak orduan, ona hemen jaunaren mirabea, gerta begit zuk diozun bezala, eta aingeruak utzi egin zuen, jaunak esana. Entzun berri dugu, aingeruak nola adierazi zion Mariari. Eta Bibliako pasarte eder honek errealitate bat dakarkigu gogora. Eta da, gure jatorria eta gure salvazioa eta baita ere gure helburua beste toki batean daudela. Ez mundu honetan, hau da, goitik etorria gara da, nola baita esateko, gure jatorria goian daukagula. Eta handik, jangoikoaren handik, datorkigula salvazioa. Horregatik, Jesusen mezurik nagusienetako bat hoixe dugu. Jangoikoak egin gaituela, baino egin gaituela maite gaituelako. Eta bere maitasun hori ekartzera eta demostratzera datorkigula. Eta nahi duela gure artean ere hola jokatzen saia gaitezela. Elkar maitatuz, elkarri lagunduz, jangoikoak gure gana duen maitasun hori gure artean ere bizituz eta partekatuz. Hori da, hain zuzen ere, oen biziko ditugun egun hauetan ezinbestekoa dugu errealitate bat. Gure hildakoak gogoan hartzen ditugularik, errealitate bat ere datorkigu gogora. Askotan agertzen da, liturgian, Biblian mundu honetan erromes bezala gabiltza da. Baina horrek ez dio garrantzia kentzen
mundu ontako ibilbideari pentsatu behar dugu, mundu ontako bizia gauza handia dela. Horregatik oso importantea da saiatzea bizia Jaungoikoaren doai bat bezala hartu eta aprobetxatzen. Eta lehen esan duen bezala bizitzea elkarri mesede eginez, horrek ikaragarri balio duen gauza da. Gaurkoan, hemen elkartu gara, Maritxu gure semedeari azken agurra egitera. Aspaldin ezagutu nuen lehen Maritxu, seminarista garaian, da 20 gehiago urte meza nagusiaren ondoren, Juan Bautista irazokirekin eta joaten ginen traguska bat hartzera, elkarrekin baldinatxo bat joaten ginen, eta beti Maritxu bere humoreakin eta beti atelaldin eta eukitzen zituen, eta guztu ikaragarri egoten ginen. Eta 20 gehiago urte gero, beste tokietan egon izan, eta hori montakoan, noiz nahi oso emakume elizkoia izan du da. Bere parrokia maitatu izan du duena. Hemen gure artean, aldi izan duen guztietan parte hartu duena. Guretzako galera handia da. Zuentzako utxune handia, etxen, jakina, beti, baita ere herrin, eta guretzako ere parrokin utxune handia uzten dugu Maritxu. Gaurkoan, gogoan hartzen dugu, eskerrak emanez, Jaungoikoari bere bizitzarengatik, eskerrak emanez, berari baita ere, bere izaerangatik, egin dituen gauza guztiengatik, eta eskatuz, konfiantza osoz, konfiantza sakonez, gure Jaungoikoari goiko zeruan arrezala Maritxu. Jakinik, gure hilakoekiko harremana ez dela heriotzarekin batera bukatzen, eta eskatzen dugu goiko zerutik ere, Jaungoikoak arrezala goiko zeru hartan, handik berak gure alde egin ezan.
gehiago oraindik bere bizia eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, Aingeru taldeekin batean horrezte zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Baita ere bereziki, orain dela urte bete, hil zitzaigun Axu Betelu, bere senartzena Javier Zabalo, talekin batera ere, Kontxi Alzuri, Jose Luis Barberia, Jesus Zabaleta, Andres Zestau Zubirun familia hildakoak, eta hildako guztiak aritzazu zure horrein ikan. Erruki zakizkitu barren, guztion betiko bizitzen itxen zaitu, Jakoikoaren Ama Maria Koatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu sartu egin daitezak guztietan, zure adiskide izan diren sartuekin, haiekin batean horrezen Jesu Kristo zure semea kantez. Honen bitartez, honekin eta honengan,
Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuen, nire bakea ematen. Begira zure elizaren siniztenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa bezala, baina zu elizaren bakea, batasunak erregen bizi bezala, gizaldi eta gizaldiotan, jaunaren bakea egin zuekin. Baina zure bakea. Jangoikoa ez dira, zuk bezala ditugu merkatua, Hona ere, jangoikoaren dinosauro munduko bekatua kentzen duena zoriontsua jaunaren egatua. Zure etxean sartzeko,
bezala, datorren igandean ere berriz, gogoan hartuko dugu Maritxu hemen bezala musikari. Eta orain, nik bai horren izenean, alabaren izenean, irakurriko dut berak idatzitako hitz edertatzuk. Aztarna usten duten pertsonak. Badaude munduan aztarna usten duten pertsonak. Eta Maritxu horietako bat zen. Emazte, ama eta amona, eskuzabala eta maitakorra. Bere garainako emakume aurrerakoia eta argia, dotorea eta pertsonitua, alaia eta saltsera xamarra, negoziante paregabea, sukaldari ezin hobea, erretzaile eta musean jokalari ikaria. Maritxu, aitarekin batera, lehitzan denda bat ireki eta familia aurrera atera zutenak. Maritxu herria jateko gardaetxe ireki zuen emakumea izan da, eta bere azken erreserba ospitaletik egin zuena. Maritxu bizi eredua izan da guretzat, bere gaixotasunei aurrez aurre begiratu eta bizitzari besotik helduta aurrera egitea erabaki zuena. Maritxu ama, amona, Maria, zauden tokian zaudela, gure baita dutzen ditu baztarra, gure biziko da betirako. Bere izenean, eskerrak ematen dizkizuegu, agur esatera etortzeagatik. Maritxuri eta hemen egotean gustatuko zitzaion, horrelako zen, ez zuen inoiz bere jendearekin hitzordu bat galtzen. Eskerrik asko. En el mundo hay personas que dejan huella y Maritxu era una de ellas. Esposa, madre, abuela y suegra, generosa y cariñosa. Una mujer progresista y muy inteligente. Elegante y presumida. Alegre y un poco salsera. Una negocianta incomparable. Una cocinera extraordinaria. Fumadora empedernida y excelente jugadora de mus. Tenemos un montón de chaperas en casa. Maritxu, junto a José Antonio, su marido, abrieron una tienda en Luiza y sacaron adelante a toda una familia. Maritxu fue la primera mujer que abrió una casa rural en el pueblo. La recordamos todavía cerrando su última reserva desde la cama del hospital. Maritxu ha sido un modelo de vida para nosotros. Miró de frente a sus enfermedades y cogió a la vida por la solapa y decidió seguir adelante. Maritxu, ama, amona, María, la huella que has dejado en nosotros es imborrable. En su nombre os damos las gracias por venir a despediros. Seguramente a Maritxu también le habría encantado estar presente. Así era ella, ya lo sabéis. Nunca quiso faltar a la cita con su gente, con vosotros. Eskerrik asko. Eta azken erresponsoa errezatuko dugu bukatu dugu. Bukatu